Primeran, B2, lau bat, anglizismoak 2. Barraek egin duena ikusita guri bururatu zaigu, galdera bat bururatu zaigu. Zer pentsatuko ote du honetaz guztiaz anglizismoen erabileraz euskaltzaindiak? Erantzuna Andoni Sagarnak emango digu, euskaltzaindiako hiztegiaren eta lexikoaren behatokiaren zuzendaria. Egunon, Andoni? Egunon, zueire. Andoni, neurri gabe erabiltzen alditugu anglizismoak? Bueno, raeren aipatu duzu eta hor garbi dago gehiegizko erabileraren aurka daudela. Alegia, publizitatean, modan eta horrelako sektore batzuetan batez ere kontsumitzailea liluratzeko dotorezi ustezko hitzak erabiltzen dituzte bate beharrik gabe. Beste gauza bada, ingelesezko hitzak beste hizkuntzetan sartzen direla, bai gaztelaniaz, bai euskaraz, da bai beste hizkuntza batzuetan, baina esate baterako raek berak, bere iritzia emana dauka, askoz modu zabalagoan, esate baterako dikzionario panhispaniko dedu zen hitzaurrean, edo baita ere bere webgunean, eta esaten duna da, bi motatako arrotzitzak daudela, batzuek direla, inolako beharrik gabe erabiltzen direnak, badaudelako lehendik hizkuntza horretan, alegia gazteleraz, gaztelaniaz, hitz batzuk, hori bera esan nahi dutenak, eta ez dagoela zertan beste ingelesezko batzuengatik ordezkatu beharrik. Eta beste batzu direla, hizkuntzan txertatuta daudenak, edo beste modu batera esaterik ez daudenak, modu errazien esaterik ez daudenak. Euskaraz ere beste hainbeste gertatzen da, eta beste hizkuntzetan ere bai. Alegia, erabiltzen direnean nolabait ere erabilera bitxi horrekin, berri gabe, eta dotorezia ustez, eta horiek baztertzekoa direla, ezta. Dena den, gaur egun hiztegi guztiak egiten dira erabilerari begira. Hain zuzen aipatu duzu lexikoaren behatokia, eta euskaraz badaukagu horixe lexikoaren behatoki bat, esan nahi du, jasotzen ditugula euskarazko testuak, bai prentsarenak, bai liburuenak, eta ikusten dugu idazleek eta itzultzaileek, eta zer erabiltzen duten, eta zer ez duten erabiltzen, eta zenbat, eta noiztik, eta ikusten danean hitz bat txertatu dela hizkuntzan eta adiera garbia duela eta hizkuntza zaintzen dutenek erabiltzen dutela, hori hiztegian sartu egiten da. Adibidez euskara surf hortxe daukagu hiztegian edo fox terrier hortxe daukagu euskaltzaindiaren hiztegian. Zergatik baitz horiek erabiltzen direlako eta gainera oso zaila delako hori beste modu batera. Hori da, hitz horiek ez dutelako baliokiderik geure hizkuntzatan, ezta? Orduan aipatu dugu eta argi geratu zaigu baztergarria dena dela batez ere, gure hizkuntzetan adibidez euskaraz, korrikalari hitza erabili beharrean runner erabiltzea, ezta? Pixka bat iruditzen zaigulako coolagoa dela, ezta modernoagoa dela eta gimnasio erabili beharrean gym erabiltzea eta horrelakoak. Aizu, Andoni, eta erakunde publikoen artean ere gero eta zabalduago dago, ingelesezko izenak jartzearena, hortxe ditugu hainbat unibertsitate eta beste zentro eta leku, horren inguruan euskaltzaindiak aldu iritzirik? Ez dauka iritzi garbirik, esan nuke ez da hiztegi kontu bat hori, esan nuke hori beste arazo bat izan liteke. Alegia, erakunde horiek nahi baldin badute ez bakarrik hemen azaldu, baizik eta mundu zabalean, logiko xamarra bada ingelesezko izena ere eukitzea, gutxienez ere esaten dut, ez da esango bakarrik, baina beste lekuetan eta behar bada ezagutzeko, ez? Baina, ohiturak ere badira, aizu, aspaldikoa ditugu gure artean, futbola inglesen bidez etorri bazitzaigun, atletik esate baterako, sporting edo touring bezalako izenak hemen Euskal Herrian, Errenterian, Herreran edo Bilbon, ezta? Horiek garai batean sartu ziren, modan zegoen futbola ingelesek ekarri zuten eta horrela txertatu dira, ezta? Alegia, ez dela hain berria ere, ez dela hain modernoa ere ingelesezko hitz horiek erabiltzea eta espanglixa eta euskanglixa ez direla atzoko izeko kontuak. Atzoko izeko kontuak ez dira, ez. Gauza guzti bezala bere neurria daukate, ez da, zuk esan duzuna, zerbait izendatzeko hitz bertako hitzik espaldin badugu, eta tortzen bazaigu izen bat, eta txertotzen baldin badizkuntzan, erabili ingo dugu, eta aldiz, lehendi baldin badaukagu hitz bat erabilia, eta ezaguna, eta adira garbikoa, eta jendeak erabiltzen duena zertako ordezkatu, ez da? Horren gauza simplea da. Argi geratu zaigu beraz, Andoni Sagarna euskaltzaindiako hiztegiaren eta lexikoaren behatokiaren zuzendaria. Bai, see you. Hori da, txio. Ondo izan. Ondo izan, bai.